nire ustez, bai, oso erakargarria. Egia da, hizkuntzen mundua beti oso zabala izan dela, eta nik uste dut teknologia, hizkuntza zerbitzuen industria, teknologiarekin batera sortzen ari duen esparru zabal hori oso zabala dela, eta aukera asko ematen direla, ematen dizkigula denoi, eta batez ere orain ikasten ari dan jendeari. Azkenean mundua oso azkar doa, eta hizkuntzez gain zeozer gehiago egin ahal izatea, abiadura horretan niri oso erakargarria iruditzen zait, pertsonalki.